Igandeko hutsegiteak barruko arra astindu die Kaikuko arraunlariei. Akatsak konpondu eta sensaziorik onenak berreskuratzea da Sestaoarren helburu nagusia, bigarren jardunaldia iritsi bitartean. Ondino oso zer ez dekogu nahi bezain ondo ipinita traineruan, orduan bestakit Jose Luisek esango dau, berak esaten da bena misara jungo da, eta gure egitera ni ez diote beste eserik atera, estropadari. Kontxako bandera bigarren urtez jarraian irabaztea zaila bai, baina ez dute ezinezkoa jotzen. Getxon adibidez, 20 segundo gatik irasi gendun, da, nik dute maiona eman dezakegula, eta golpea mon daitekela mailan, baina saio egongo dela hori ziur. Azken urteetako lehiarik irekiena ikusten dute Kaikukoek aurten Kontxako banderan. Horregatik, naiz eta Urdaibai aurretik izan, ez dute favorito argirik ikusten. Hombre, favorito, ni guztiak, etxai guztiak ikusten ditut berdin,